10 urte pasain dira, ja denboraren gadura nabaria da. Zeran ganditzen aren, zaila da esatea. Osea, batxuna esaten duzu ja, zure bizitzaren arlo bat ja pasain dela, eta guztiz be, osea, data hauek aiatzen direnean, argi dago, pituren besori eta beraren itxala ez da inoz amaitu, baina data hauek aiatzen direnean nabarmendu egiten da, ez da? Eta, ez dira data onak guretzat. Egun hauetan nik ez nago ondo, zeren asko faltan botatzen dute Iñigo eta oso zailak dira egun hauek. Batean izan zen kriston hostia. Ikusten duzu nola ertzainek zure laguna egiten dute, non izan leikeai gau hontan eta zuri tokatu zaizun. Zuri tokatu zaizun nahi lagun bezala, baina Manu eta Finai pituren aitek bezala, gurasoek bezala. Orduan, lehenengokoak izan ziren, etxekia eta nondik ibili, zer egin, eta oso traketx izan ziren. Gero denboraz, hori saiatzen zara jaten eta esaten duzu, guri tokatu jako, eta egingo dugu aurrera joan, eta eduki dugun bilakaeran pituren irudia eta beraren pertsona bezala nola zen, hori gizarteari irudikatu, eta gero gizartearen babesa eduki dugu, beraren oroimena horrela gogora desan. Gorra da, zeren badakizu azkenean horma batekin zaude joka eta ezin duzu zer egin. Da guztia korporatibismo bat da dira guztiak berdin. Inoiz ez dira bata besteari salatuko eta hori da korporatibismoa. Euki gendu nahi muskuloa gutxika lehenengo jun eginda, lehenengo urteak itxaropena daukazu, horrelako gauza benetan argituko dela, baina azkenean ikusten duzu urteak pasata jun egin direla, euki gendu orain dela urte batzuk behin-behineko auzitegia eta argi geneukan jada ezer ez zela aterako. Lehenengo urtean hori da, itxaropen hori dekozuz, zeo zer argituko dela. Edo zeo zer non norkai jungo dela, jun behar deken lekura. Eta nahiz eta sententzia favorablea izan... Bai, favorablea da, baina inorri esaten diozu... Inorrez do kardura. Hemen badago bai, oso pertsonaiai garrantzitsua izan dela, denok eduki gendu nahi zera entzumenetan, ertzainen nahi entzumenetan, izan zela Huerteko famoso hori, berak esaten zuen eta berak aginduen zebala, entrar aquí con todo lo que tenemos. Eta pertsona hori, azkenan jun da, de rositas esaten den modun. Osea, pertsona hori ez da auzitegira jun, ez da aulki baten jesarri, ez du bere esplikazioak eman, eta berarengatik Iñigo da hila. Da hori zer. Hori nor rentzen dizu. Osea, horren justiziarik ez dago. Azkenean, justizia ez du irabazi, baina maitasunak 10 urte honetan hori bai irabazi duela. Gizarteak nik argi eta garbi dekot ez duela astuko. Osea, gizarteak badaki zer pasa egin den, eta nahiz ez da hori da, eta nahiz ez da 5 urte, 10 urte, 15 urte, osea, nire semez txikiak esako diten jun baten, zer, nor zen Iñigo Cabacas. Hori argi eta garbi dago. Gero beste kargu horia pasate dela, azkenean urteko igadurak bebai, pizkatai egiten zaizu hori pizkatai hori astuko dela, baina gizarteak eta hemen egongi gaudenak eta osea, pito egongo da gure alboan, osea, emetik eta gure hiler arte, osea, hori egiten garbi dago. Etxako da orgullo bat, pitu zen pertsona oso ona, eta jende asko ezagutzen zuen unibertsitatean, eta gero hori zuke konturatzen zera, nik berarekin egoten nintzen beti, baina askotan unibertsitateko lagunekin eta
egoten zen, eta gero pues, hau pasatu zenean, ikusten duzu jende asko ezagutzen zuela, Iñigo. Ez dana, hemen gauden danak ez dute ezagutzen, baina Iñigo maitatua zen, oso maitatua zen. Leku askotan, Ezkeran hitz, 10 urteotan, osea, gurekin egin da bezalako, osea, kriston jendearen babesa eduki dugulako, osea, pituk ez zuten ezagutu hainbeste jende, gugan etorrin dira, eta, beraien kemena eta barra nabareten dugu. Basozelain egin dute plaza bat bere izenarekin. Hori da, basauri nahi plazatxoa dekoa bere izenean, eta bar, eta gero zer eskertuko nieke, realmente egia zen da, Iñigoren irudi hori, hala de modun, oraindik ere, bizitzan eukitea eta gogoratzea, eta, hori izango litzateke beraren txatai, omenaldi oberena durarik gabe. Inor ez da hiltzen ez badugu ez bada azten, ez? Hori da. Hori izazen lelo bat, inor ez da hiltzen, ez badugu azten, eta, horretan gabiz, orduan ez baldin badugu azten, Iñigo... Gurekin egongo da beti.